Inigo Larrinaga, kaixo! Kaixo, Eugeni. Zela zabil! Ba, oso ondo, eta bueno, eskerrik asko zure etxera inbitetearren. Bai. Kostatu zaio. Jainkoa, bat eta nahikoa. Zenbat dei, zenbat WhatsApp, zenbat, eta bueno, azkenean hemen gauzeak hori da garrantzitsuena. Ba, Inigo Larrinaga, aizko bentzat Gonkaleko koldo. Bai. Zenbat urte. Zenbat urte. Gonkale. Ba, urte asko, Eugeni. Ez dakit jarraixen zenbat urte initzu zen, baina sartu urten asko eukin itzu zen, baina urte asko izen zin. Urte asko, oroitzapen asko, lagun asko, gauza asko. Urte asko, Eugeni. Nolaten abaldeko biztanle bat izatea. Nolaten Gonkalera alegia. Goenkalen zer jozu zen, Eugeni? Ez da zute? Nolatan. Bai, nolatan heldu nintzen Goenkalera? Bueno, ia laburbiltzoten nire bizitzia burtsu badia gaina zen. Bueno, nik kasetaritza amaitzuna bat, nintzen Estatu Batuetara Las Vegasera inglesa ikesta, eta bueltatu nintzenien, bueno, nik ja batxillergo ikesten nengunien, zure adinien gutxi gora bera nik ja antzerkixe eitzen daban, antzerki talde bai, herriko antzerki talde baten, ni Etxebarri txarranaz. Eta Etxebarrin bagenkoun orduan antzerki talde txikitxo bat, Etxebarriko antzerki taldea, eta bueno, ni horri bilin nintzen urte askotan. Eta orduan, bueltatu nintzen Estatu Batuetatik, geneuken bierra, eta bueno, casting bat eguela enterau nintzen, eta aurkeztu nintzen casting horretara, beste 8.000 persona edo Euskal Herretxek, eta casting bat pasau, gero beste bat pasau, eta azkena hirugarrena, hartu ninuten, eta horrentxik heldu nintzen, ni telebistara, eta arraldera zuzen. Arraldera. Begira, egun nintzen ni Arraldeko kalean, Bilamonera junintzen, jabi elogotegi elkaren zuketan. Bai, jabi, babira, aprobetxoko zen, ikusitxua ze zure kanalien bideo batzuk, jabi, hamendik agurtze zeitxo. Bai, dinotzutze, justo aste honetan, jabia segona telefonoz, WhatsAppetik. Maiz edagun minedot, ez gazko ikusten, eta ikusten gazenik, Benidorren ikusten, historia luzi da bienin. Baina justo hain zuzen be, aste honetan bera segona WhatsAppen bitxartez. Ze, guazen estrenete Bilbon, eta orduan zauzten, Inigo, nizu etorri eta ez dakitzen, justo azkeni momentun deitxuzen, eta zen, jabi, ezin jot. Eta bere proiektuk eta konta uste zan, ezin jot ezan ezer, eta nien hori esata badazpa, janki ezartzen bot, eta zeutzen dut, jabi lagun minedot, eta Euskal Telebistak eta ez Euskal Telebistak, Euskal Herrixek dauken zuzendari onena zalantzari bat. Eta pausoka. Eta pausoka bai, hori da, bai. Aizeke jabi, musika. Jabi, venga, favor. Bueno, eta Inigo Larrinaga behintzat, zer izan da koldo. Guau, pregunta galdera sakonak eitxosuz, sakonak eta madre mía. Badana, nik koldo izordotzet, Eugeni, ofizixo bat ikestie, koldo idotzet zor, nire bizitzako parte importanti izen da. Berai esker, personaje horrei esker, hasi nintzen eta ezin nintzen aktore moduen. Orduan, oso oroitzapen politxek eta personaje horri nire esker honena, berai esker izena, eta gaur egun be, nazen gauza asko eta asko, ez da. Zer gogoa, bizitzaigun askori, sekuentzia berezi bat, agur, koldo, agur, baina nega beste, eta Ainhoa aiek berasua, Leonor bezu bakarrik, Ainhoa aiek nik ustedez, Leonor baina minuta sentituko zen sekuentzian,
Bai, hor gauza potolo asko esan egeni. Kontuen hartuizu, pertsonakia azkenien persona gau ezela, ez? Eta Ainoak eta nik profesionaltasunik edo profesionaltasunik kanpo, beste harreman politxe dunkaun, lagune ginen. Ordune nire personaje amaitzu zanin, hor gauza asko amaitzu zin. Adizkidetasun eta jarraitza eta lagunea da, baina azkenien badakizu, bizitzak zuk hortik darriozu eta nik amendik eta gauza asko galtzen di erdixen, ezta? Eta toldo izanien hor gauza asko ditzin, ez bakarrik personajie. Baizik eta, ja ez ginen horren beste ikusiko, ja, nik nire bizitzi Bizkaixen topagot eta Ainoak hemen jarraitzen dau. Eta bai, triste. Triste, baina, bizitzi horako txida esagotu, gauza batzuk amaitxu ibidi, beste gauza batzuk azteko, eta punto pelota. Ia bitaldi dio, sakada, ez zain ikuste Ainoa ere bebezu duela. Ainoita, betxo, hemendik, musudanak, maitxasunezko musudanak. Gainera Ainoa pendiente dago nire kanaletik pasatzeko. Honiek ez da pasa. Pasodi personai asko. Bai, eta ikusitxuaz asko eta asko. Bai, ikusitxuaz Inigo ikusina bai. Tesan elkarrizketide bai, Xabier Euskitzena bai, Jose Felipe Nauzmendirena bai, Benito Lertxundirena bai. Nauko jarraitxo zure kanala, Eugen ireitzokoa dago Google produktoreak edo egileak ere zipatzen gauz ino gaina iristen ari gabe. Oso ondo baizu, hemendik zorixonak, sekulako giarraitxeza lan bikaina eugeni, benetan. Bai, benetan. Eta eskola batean zaun. Orain irakasle eugeni, increíble. Todo te pega, Bai. Nire etapa hori amaitzu zanien, ezagutzen ikasetaritza indenengun, eta orduan erabakina ban, magisteritza ikestiz. Egiz esan irakaskuntzie beti eukiot buruen. Eta, lagun baten bitxartez, kontu da, pelikula bat egin aban, zelan zan, Zigortzaileak. Zinerako pelikula bat, Arantza bizena ez dut gogoratzen. Ondarrutar batek zuzen dute, eta beste madriltar batek. Eta, pelikula hori inaban, eta pelikulan aurkezpenien hor Gurutze Beitia, zein eban hori duzan Gurutze Beitia, Carlos Oberan, Igartiburu, jente asko. Eta aurkezpenien lagun batek ezagozten, aktore batek, zelan, eta, ondo, baina irakasle, bakarrizu kurrikulunen. Deuken lagun bat hori hartxandako JM Bilbao ikastetxien zera, eta, orantxik hasi nintzen eskolan. Eta, posik, kontentu egiz esan, bai, oso posik. Komentatu dugu, aizako Gonkala, nola eseko zinen, pelikula bat ere komentatu duzu, irakasilea zaba. Baina, zugeak togekabela, nik hola esan da, babatzuk esango dute, mila eurien ketxapa, baina irudien bidez ikusten badugu zer iruditzen. Primeran, oiere, ega. Goxera. Daos, guazen. Kaixo, Koldo? Kaixo, zer, Aitor zelan? Ondo, gazto? Ezin naiz kexatu. Goizean presak hartan naiz eta ez duzu kaldea jaso senditzen dut. Lasai, jasoko dut neuk, bukatzen dudanean. Zer ez bereziki. Arrazoi zenuen, itxaso eta mirartekoaz. Usten, zan izun neskargian nintzela. Bai, danok jakin izan duzue. Leonorrek, zu, neu izan naiz azkena enteratzen antza. Bai, baina lagunei ezer esan barik? Neska horren helburu bakarra papera lortzea zen. Tximistarekin horretarako ezkondu nahi zuen. Eta ikusi duren ez zuela lortuko, ospa egin du. Tira, Ez da
Guretzat amesten genuena, Favorez, Ez gara, genituen ametxei begiratzen hasiko. Bai, aurrera begira pentsatu behar dugu. Pues sí, qué remedio. Milenak bakarri lotuko gaitu Bueno, favor... Bihar. Esango diot, apurtu nahi dudala. Ez da erraza izango, baina egin beharra daukazu, Koldo. Bai, Nekane. Zenbat eta geroago, aukerrago. Zeuk esan duzu. Bueno, niño, hoy consigo agarrándote, joder, zelako problemia, salgo pues Bai. hotela zuzentzen. Hotela zuzentzen, bai. Nagoakin nibetan. Bai. Eta, nik esan behar duzu, oso aktobe, ona zabela. Eskerrik asko. Eta, mila esko, etortzea Ez da horregatxik, ez da zertan eskerrik egon behar, gusto badaz, hemen egon Eta, bueno, bildutuko gara gehiago, eta kafe bat hartzeko. Bai, nahi osuniak. Baina, bueno, ez do nahi elkarrizketi amaitxu edo hemen jun, nire JM-ko ikasle lanak. Claro, bestelan gero herrietan ingo zuen, nik bideo hau han jarriko dut. Bai, geran jarriko dut, oseak, agurtuko itxu bereziki hirugarren zikloko, 5. eta 6. mailako ikasliek, eta hemendik bebai, nirotzet besarkada handi bat bota nire anai bilbotarrari Geizka Ugarte, Geizka, parkatide, Ba, bueno, hortxe dauz gure ikasliek, eta hori, bideo jarriko zuen, eta gure elkarrizketi bai. Eta bitxentza bagatzen. Eta oso irakasle hona deko zuen. Ez dakit, hori eurik galdetu bikotze zuri ez esatotzuen. Igual esatotzuen kontrakue, oseak, aspada. Eta hauei bidale diogu aguba, baina guga ikusi nahi bidaleko Noski, bai. Buena gente. Gente, hemen gaoz, gorantzia da noi. Agur. Agur.